espetxe politikari amaiera eman behar zaio. Euskal preso politikoen eskubideak ez dira errespetatzen. Seni eta lagunek ere 100 kilometro egin behar izaten dituzte karreterako arriskuei aurre eginez. Eta larriki gaixo daudenak ere kalean behar lukete. Guzti honekin amaitzeko guk sarek antolaturiko mobilizazioetan parte hartuko dugu. Gizarte osoaren arazoa delako, abenduaren 24an, Tolosan manifestazio isila egingo da. Triangulotik abiatuko da, arratsaldeko 7ak laurden gutxietan. Gu joango gara. Zatoz zu ere. Guk salatzen dugu!